Guk uste dugu Jokin Oregik edo urrebiltzaile aparta eta nekaezina dela. Eta gaur hemen, haren testuak irakurri eta zuei helarazten saiatuko direnak, hauek ere artista apartak eta lagunonak dira. Josu, Amets, Jare eta Nerea. Nahi duzunean. Esatea, irakurketa bat dela, hori importantea dela. Irakurketa dramatizatua, guk deitzen diogu errezital teatrala. Artistek antz handia dute urrebila ibiltzen zirenekin. Artistek urrebiltzaile haien pareko galbae moduko bat erabiltzen dute errealitatean eskutatzen diren harribitziak agerian uzteko. Irudi batek 1000 hitzek baino gehiago balio du. Bai, baina hitz batek 1000 irudi iradoki ditzake. Ideia on bat garatzea, testu on bat idaztea, globo bat puztea bezain komplikatua da. Inoiz ez dakizu nahikoa postu duzun, eta gainera, lehertzeko arriskua dago. Pum! Sare sozialetan hauek bezalako testuak idazten ditugunean, edo antzerkia egiten dugunean, edo antzerkira joaten garenean, bi galdera daroaguz poltsikoan gordeta. Ba, ez da norbaitor. Nago bakarrik ez da? Antzerkia. Antzerkia arte bat da. Zeinetan jolasteko gaitasuna eduki behar den. Jolas egin eta divertitu. Baina beti erabateko seriotasunez. Bai, antzerkia. Bai, Antzerkia. Kakapilla. Bakarrik eta galduta. Balmondoz eta kokoteroz beteriko irla abandonatu honetan. Naufragoak itxaronpetsu idazten du bere etzipena. Mesedez, zatozten nire bila. Ez dakit non dagoen, baina bizirik nago. Uharteak urtsintxa baten itxura du iparraldetik begiratzen badiozu. Baina albo batera etzanda dagoen emakume bat dirudi, hegoaldetik begiratzen badiozu. Gizonak paper txikia botilan sartu, itzi eta itsasora botatzen du korronte egokienak kalkulatu ondoren. 3 hilabete beranduago, botila hondartzan agertu da berriro. Itsasoak itzuli egin diola uste du naufragoak. Baina irekitzean, bere testuaren amaieran, gorriz idatzitako ohar bat eta irudi bat dagoela ikusten dut zundituta. Honela dio. I like it. Atsegin dut? Oh yeah! Gaur egingo dut, gaur egingo dut, gaur egingo dut, gaur egingo dut, gaur egingo dut! Antzerkia. Azkenean, lortu zuen harresiaren beste aldera pasatzea. Libre sentitzen zen, aspaldikoz. Ies egitea, ez zuen beste liburuan. Inork ez zuen ikusi. Orain kontu zibili beharra zegoen inork atzeman ez ezan. Poltsan sekarren preso arropatera, jantzi, eta presoen artean nahastu zen. Gaur egingo dut, gaur egingo dut, gaur egingo dut, gaur egingo dut, gaur egingo dut! Antzerkia, kakapilla, Ohean sartzen zara. Eta eroso jartzen zara. Espazioa kalkulatzen duzu, eta maniobra egiten duzu lo sakona bultzatuko duen jarrera bilatuz. Beharrezko atzedena hartzeko irrikaz. Eta bat-batean, beste gorputz bat aurkitzen duzu. Bizkar biluzia, hanka bilduak, begi irekiak, eta beste irrika batzuk. Eta maniobrak egiten dituzue, maitasun sakona bultzatuko duen jarrera bilatuz. Gaur egingo dut, gaur egingo dut, gaur egingo dut, gaur egingo dut!
Atzerkia. Emakumeak eskuizkribua irakurtzeaz bukatu zuenean, hormaren kontra jaurti zuen zeharo erretzinduta. Protagonista ustekabean batere komeni ez zitzaion gizonarekin eskontzen zen. Protagonista batere komeni ez zaion gizonarekin eskontzen da. Hain zen handia emakumeen zumina, ezen eskuizkribuaren egiari telefonoz deitza deliberatu baitzuen. Idazlea zur eta lur geratu zen. Gertatzen ari zena, ezin ulertuta. Aizu, tratua zure biografia idaztea zen. Eta kobratu gabe geratzen banaiz ere, nik tratua bete eta ena izkezurretan ibiliko. Gaur egingo dut. Gaur egingo dut. Gaur egingo dut. Gaur egingo dut. Baina zer? Aktore bat blokeatuta geratu da oholtza gainean. Ez dakiz zer egin beharko lukeen. Ez dakiz zer egiten ari den. Ez dakin non dagoen, ez du helbururik ez, arrazoirik ez, iragana. Izuikara batek harrapatu du. Pertsonaiak abandonatu egin du. Eta orain aktore da soilik. Nor naiz? Zer naiz? Nondik nator? Nora noa? Bakarrik nago ez dena tokian ala lagunduta. Bai, gaur egingo dut. Gaur egingo dut, baina... Zer? Ipuin bat? Maximiliano, errepide bat lehen aldiz zeharkatuko duen azerikume bat da. Izen xelebre hori Maximiliano! jarri diogu autoak harrapatzen dueneko unea ez dadin izan horren krudela. Aberzuek, baina ez gaitezen aurreratu. Kontakizun orok, araiakin batzuk bete behar ditu, ganorazkoa izango gara. Bai, gogorak herri dezagun egoera. Azerikume batek errepide bat zeharkatu behar du lehen aldiz. Azerikumeak Maximiliano du izena. Dudan mudatan dabil. Handakusa, errepide erdian, triku bat papera bezain fin. Ez daki zer gertatu zaion triku gaizoari. Belur da ezote den bera ere zapal geratuko errepidea ikutu orduko. Errepidearen beste alde honetan, aita dugu zain. Datua importante dela jakitea. Bai, datu hau jakitea importantea da. Bestela edozeinek pentsa lezake, lelokeria demasa dela errepidea zeharkatzea inolako arrazoirik gabe. Berak, arrazoi erabatekoa du. Aitak, Zatoz maitea, zatoz orain. Ez da ezer txarrik gertatuko. esaten dio. Nori? Maximilianori! Esaten dio dialekto bitzi batean. Zonalde horretako azeriek darabilten dialekto bitzi batean. Hemen argitu beharko genuke animalia. Bai, animaliek, espezie bakoitzak, gizakien pareko, komunikazio molde ezberdinak darabiltzatela elkar ulertzeko. Esaterako, azeria eta Siberiakoa balitz, eta azerikumeak Maximiliano! Suitzarra, kumeak eluke ulertuko aitak, Zatoz maitea, orain, zatoz orain. Ezer txarrik gertatuko. esaten dionean, eluke ezer ulertu. Eta zer diren gauzak? Kasu horretan ez luke agian autoak harrapatuko. Ai, barkatu, baina aurreratu gara berriro. Ez, aurreratu zara berriro. Eta dagoeneko ez deko interesik. Ez bada gauza batengatik. Errepidean, papera bezain fin dagoen trikua ere, umea dela. Maximiliano, zatoz orain. Zatoz, ez da ezer txarrik gertatuko. Txiz! Bum! Hala! Begira! Aur batek aitonari musu eman nahi dio. Antzerkiak zerbaitetarako balio du. Aur bat antzerkian. Haze poza, ez da? Haze poza, historio berri baten abia izan daitekeen ideia ernatzen zaizunean. Haze beldurra, ideia horri forma emateko zaitasunak agertzen direnean. Haze sofrikarioa, historiak merezi duen amaiera
ezin asmaturik zabiltzanean. Haze sofrikarioa, haze beldurra, haze poza, seme alabei begiratzen diezunean, lotan dauden bitartean. Tomasek semearen adiskide izan nahi zuen kosta ala kosta. Eta azkenean lortu zuen lortu. Arro puztuta zebilen lorpenarekin. Semeak aldiz, sekula ez zuen gainditu aitarik gabe geratu izana. Gaueko ordu txikitan aurra esnatu egin da. Gurasoen logelatik datozen zarato txulergaitzek esnarazi dute. Aurra izututa dago, baina gurasoen gelara joatean deliberatu du. Aurra zur eta lur geratu da gelan sartu bezain pronto. Gurasoek berriz zeharo lotzatuta. Alabak lehen aldiz harrapatu ditu, espainolez hitz egiten. Euskara Bilbao? Ja. Ja. Bilbon kaleak zabalagoak dira Bilbon baino. Tabernak, dendak, jatentzeak, askozaz gehiago dira Bilbaon. Zinemaretoak daude batean, film bakanen bat noizbainka bestean. Bilbao metroak kilometroak ditu. Bilbao metroa iristeko beti zentimetroa falta. Bilbaon alkatea dute. Bilbon, lantzean behi. Oso lantzean behi. Baina harrigarria dirudien arren, Bilbon, Bilbao kabitzen da. Eta ez Bilbaon, Bilbo. Zituzten bete lehertarazi mila eta begi betean Gernika harrapatu puskatan izutuak zeuden bombek. Zituzten Bombek. Gernika, zituzten Bombek Gernika mila puskatan! Edurne nazka eginda dago separatistekin. Bera unionista da, izki guztiekin esaten du. Mista. Aski da banatzen dutenekin. Aski da beren hizkuntza herria banatzeko erabiltzen dutenekin. Aski da mentalitate zaharkitu horrekin. Aski da Euskal Herria bitan banatzen duten bi estatu separatistekin. Egia borobila! Idoiak sutsuki defendatzen ditu bere ideia politikoak. Hain sutsuki ezen ematen baitu bere burua konbentzitu nahi duela. Egia borobila! Egia verdaderoa! Egia gordina! Gordina? Oi, egia gordina. Egia gordina digeritzen zaila da. Gordinkeria guztien bareko. Sutan erre behar da horreina, oliotan. Eta xexe egindako pizgarri mordoa gaineratu. Gatza eta piperra neurria. Neurria oso da importantea, Behin prest dagoenean, norberak jan behar du. Bakardade erabatekoan. Biotzerria saihestezina da. Bihozgaben kasuan, salu? Tristan egia zalea zen, egiaren zalea, egia borobilaren zalea, egia beti. Mingarria bada ere, Tristanek argi zeukan, egiaren indarra maite zuen. Baina, 4 urte bete zuenean, dudatan hasi zen. Faktoren ordenak ez du emaitza aldatzen. Egia da. Hori egia da. Egi matematikoa. Baina horrek ere salbuespenak ditu. Ramonek esaterako. Ordena aldatu eta emaitza hobetu du. Bere buruaz beste egin du, emaztea, labanaz, hil baino lehenago. Zer? Bere buruaz beste egin du, emaztea, labanaz, hil baino lehenago. Eskerrik asko, Ramon! Helenek jatora agertzeko erabaki hartu du. Hurbil eta elkarrizketarako prest.
Irribarre zuzena egingo du, begietara begiratuko du, ez du ahotzik altzatuko, entzuten jakingo du, pazientzia izango du, tolerantea izango da, ulerkorra, irekia, malgua, eta batez ere, errespetu handiz arituko da. Helene prestago, Artola kaleko 21ko laugarren eskuineko Andreari bankuaren agindua emateko. Egunon, bi aste dituzu zure etxetik alde egiteko. Bittor gizon zintzoa da. Zentzuzkoa, lasaia, atsegina, inoiz haserretzen ez den horietakoa. Edo zelako buru austeren aurrean ere, irribarrea erakusten duena. Apala, esanekoa, langilea, orekatua. Ze beldurra ematen duen ez? Elena rasista hutsa da. Eta oso harro dago gainera ala delako. Betiarik izan da rasista, tradizioz, haren aita bezala. Eta aitaren ama bezala, eta aitaren amaren aita bezala, eta aitaren amaren aita bezala, eta horrela tximinora iritsi arte. Hemen daukazue! Hemen daukazue nahi dudanerako! Nola liteke? Ez konturatzea urkoari egiten diogun minez. Nolatan izan gaitezke hain itxuak. Eta kontzienteki egiten badugu, nahita, nolatan izan gaitezke hain itxuak. Askatasunaren defendatzaile sutsuak omen gara. Baina zeinen azkar debekatzen dugun, erreprimitzen dugun. Ez ustean iesi atera zaigun malkoa. Izan ere, batzutan gertatu da, hanka sartzen dugula. Bihotza sartu behar den lekuetan. Esterrek 3 saileko ditu armairuan. Etxipena da bata. Tristura bestea. Eta bakardadea 3. Gizona ohetik altxa eta agurtu gabe joan denean, Esterrek ez du zirkinik egin. Ez ditu begiak zabaldu, malkoak atera ezin da geratu daitezen. Lotxa sentitu du, beste behin. Ez du berriro gizonik ekarriko etxera. Zin egin dio bere buruari, beste behin. Halako batean, sukaldera joan, eta mahai gainean ohartxo bat dagoela ikusi du. Gizonak utzitako. Oraintxe nator, kafea falta dela konturatu eta erostera aterako nahi. Musu, alkazaitu. Esterrek ez ustean, beldur ikaragarria sentitu du. Eta aterik ez diola zabalduko erabaki duen arte, ez da lasaitu. Izan ere Esterrek 3 soineko besterik ez ditu armairuan. Bakarrik egotearen sentimendua lazgarria da. Eta erabat etsigarria jende zinguratuta zaudenean. Libek, amaiera zoriontzua proposatzen dio Rosari. Rosak dio ezinezkoa dela jada. Amaiera zoriontzuarekin istorioa ez litzatekela sinesgarria izango. Libe idazlea da. Rosa editorea. Aspaldian ezagutu zuten elkar. Maite mindu, elkar maitatu eta istorio polita izan dute. Baina azken hilabeteetan oztu eginda haien harremana. Libek berriro saiatzea proposatzen dio Rosari, eta Rosak onartu. Berriro saiatuko dira. Beste pertsona batzuekin. Maite zaitut, Jon. Jaso du bere telefonoan. Aitorre. Enbidia eman dion. Edo zer emango luke delako Jon horren azalean egoteagatik. Seguru dago, Jon hori sarmangarria dela. Bai, interesantea, liluragarria, erakargarria, humore finekoa, eta seguru dago gainera, Jon horrek ez daukala, berea, aitorrena.
bezalako horren emazte despistatori. Leirek, esaten duenean, Carlosek, B, esaten du, Leirek, Ara! Carlosek, ona, Leirek, Bai! Carlosek, ez, Leirek barre. Ja, ja. Egiten duenean, Carlosek negar. Snif, snif. Eta Leirek, Nik zu maite zaitu. esaten dionean, ba nik ez, esaten dio Carlosek. nik zu maite zaitut. Carlosek bereko tabernan nahiago dugu esan. Bere kafetxoa, bere opila, bere egunkaria, bere atsedena, bere bakarrik arnasa hartzeko beharra, sarantzak, ziurtasunak, beldurrak, bere nazka, bere arrazoia, bere oroiminak, bere porrotak, esperantza, frustrazioa, eromena, mingostasuna, ilusioa, bere mesfidantza, utopia, asmoak, nahikeriak, ametsak. Bere bakardadea. Leirek ere nahiago du. Bere senarrak beheko tabernan gozaltzea. Carlos kalean uso eta etxean otxo. Gaiztotu zenean emazteak albaitariari dituzio. Pilar ez dago amore emateko prest. Bere senarra etxearekin gera daiteke. Autoarekin, negozioarekin, txakurrarekin. Baita alabarekin ere. Baina ez da berarekin geratuko. Martinak amets egiten du zarri. Beti ere esna dagoenean, amestutakoa ez ahazteko. Gaur, horren beste maite duen gizonarekin zegoela, egin du amets. Gozo, lasai, haren fereka eta lastanekin goza eta poza, asperenka, arnasa ziburu eta zaburu. Eta derrepente, gustuen zegoenean, aizu, loak hartu du. Ametsak beti amets. Bizipoza landare delikatua da. Delikatua eta elikatua. Zaindu egin behar da. Argia eta itzala neurrian. Lurra ondu, ureztatu, hitz egin omen behar zaio. Irudikatu pertsona bat dela. Euskorra, zaurgarria, delikatua. Irudikatu maite duzu hori dela. Irudikatu postoak, haren eskuak direla. Loreak begia, fruitua hitza. Esaiozu, bizipoza bera dela. Samurki. Ez tonta, bizipoza zuzara. Ez zuzara. Ez zuzarela. Ai, zuzarela. Ai, ez. Kristinak lilia hartu eta ostoak banan kentzen hasi zaio. Maite dut, ez dut maite. Maite dut, ez dut maite, maite dut, ez dut maite, maite dut. Kristinak bigarren lore bat hartu du. Batzutan gertatu hori da, bai. Hanka sartzen dugula bihotza sartu behar den lekuetan. Gerria ez dutu, sabela, ez dutu frakak, korbata, ordutegia, ez dutu pentsamoldea, ez du ametsak, ez du maitasuna, ez du demonio. Gure burua itotzeko almenak mugarik ez du. Iker zalantzati dabil azken boladan. Ez dakit nola egin bere buruaz beste. Aukerak zerrenatzen hasi da kuadernoan. Abesteari eta dantzatzeari utzi. Museo eta antzokietara joateari daga. Mendigaiur batera ere berriro zigo? Seme alabak merkataritza gune batean hartuta utzi. Maitari bisita egiteari utzi. Nagusiaren proposamen berria onartu. Goiko bizilagun eskonduari biozalik ere ez egin. Lagunak ahaztu. Bakarrik lo egin. Ez. Ikerrek, azken boladan ez dakit nola egin bere buruaz beste. Libek aldiz argi zeukan. Libek bi gauza maite zituen, beste edozeren gainetik. Trenak eta ertzainak musika taldea. Bere buruaz beste egiteko modurik egokiena, ertzainak entzuten zuen bitartean, tren batek harrapatuta izango zela erabaki zuen. Beinola, kaskoak jarri
volumena topera igo eta trenbidean oinez hasi zen. Heriotzarekin talka egiteko bat ere beldurrik gabe. Trenbidea xilofano baten itxura hartu zion. Eta egunetako bat zapaltzen zuen bakoitzeko entzuten ari zen abestiari ondo zetorkion nota bat gaineratzen zion. 25 minutu pasa ondoren, geltokia begiztatu zuen. Hango arduraduna, Liberi begira zegoen, aho bete hor. Liber, geratu egin zen, eta musika ututu. De repente, atzera so egin. Eta han ikusi zituen bost bat tren, bata bestearen atzetik, bere pauso lasaiari jarraikiz zetoztiona. Suizida bat ere hunkitzeko moduko irudia. Ertzainek atxilotuta eraman zuten ziena tarrakari baten zarabatean. Bizitza argia da, eta iluntasuna. Plazerra eta oinazea, eromena eta arrazoia. Artea eta heriotza. Milagros, azken hilabetetan ez ezagun batekin oheratzen da. Hasieran lotza ematen zion, orain harrituta dago. Atzo bizkarra ukitzera ausartu zen, gizona lotan zegoen bitartean. Eta hurbildu zitzaion, bere usaina hartzeko. Nondik ote zetorren jakin nahi zuen. Ezer ez daki berataz, ez da noiz joango den ere. Suposatzen du etorri zen bezala ze joango dela. Batere azalpenik eman gabe. Etorri zen bezala ze. Gaur bizkarra ukitu dio berriro. Eta belarrira. Lasai egon. Ez dago arazorik nirekin lo egiteko. Nahi beste gera zaitezke bertan. Hori esan dio bai. Uste duelako gizona triste eta galduta dagoela. Bakarrik dago gisajoa. Lehenengo aldiz bere bizitza nagian. Agian, emaztea galdu berri du. Bai, horixe izango da seguru. Gregoriok bere emazte gaixoaren eskua sentitu duenean, bizkarrean. Eta entzun dionean belarrira esaten lasai egoteko. Ez dagoela arazorik berarekin lo egiteko. Nahi beste gera daitekela bertan. Zirrara, sentitu du begiatan. Ez dakit nolatan maitatuko duen bere emazte maitagarri berria. Juana Zarrak esan die seme-alabei dagoeneko amua ahoan duela. Laster batean tira egingo diotela bizitzatik bortizki ateratzeko. Aurki hilko dela. Gauza bakarra eskatu nahi die. Ez nazazue erraustu. Garraiatu nire gorputza zorbal gainean, nik behin neure aitarena arro asko eraman nuen bezala. Heriotzari diogun begiruneak ezartzen duelako bizitzari diogun begirune maila. Eta Juana ez da bizitutakoaz lotzatzen. Ederra izan da, bere garrastasunean. Eta hala da heriotza, garratza, bere edertasunean. Jantzi kolorez, nire agurra, datozela aurrak ilotzari musu ematera, ospatu dezatela, ni bizi izana. Seme-alabek ezakite zer egin. Ez zuten halakorik espero. Heriotzak beti harrapatzen gaitu ez ustean. Bizitzak bezalatzu. Sinisten dut egun batean nire naizela. Utsean eroria, ezer ezean amildua, hauts bihurtuko naizela. Jakin dut gaueko ordu txikitan, gizon emakumeak bere bakardadean multzoka igo direla zuhaitza darretara. Eta antxe egin dutela bat gizadiak eta abereak. Giza abereak. Euretako bati lurra eman diotela, bizia eman diotela legea. Lur horretatik bazkatuko delako. Bazkatuko dugun horretaz gain, bazka horretaz elikatuko den gizakia bera. Bestea, guztiak. Eta hoiengan guztiengan egongo gara gu. Izango bagara.
agure rituala. Mendian izan da. Baso zinguratutako belardian, Cromlech neolitikoaren baitan, esango lukoteizak. Denbora txiki nahian eraikitako espazioan. Ezer eza bilduan. Iziltasuna erabatekoa izen omen da. Hain erabatekoa, ezen ez baita zer kanpoan geratu. Izkutatzen dizkitanean maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean Gorroto ditut, gorroto, nere horri datziak beldurrak, zirri borratzen dizkidanean. Gorroto ditut gorroto, nere horri datziak beldurrak, zirri borratzen dizkidanean. Zer zirri borratzen duten, ez didanean, ikusten uzten. Orduan haste bainaiz, izkutukoak, nere baitan pizten diren miseria izkutuak. Gustoko dut halako testu laburrak idaztea. Gustoko dut pertsonaiak imaginatzea, kontraesanak plazaratzea, haien merituak eta miseriak deskribatzea. Gustoko dut horrek ahalbidetzen didalako neure buruari eta gainerako pertsonei, errealei, erreparatzea. Munduan ez baitago gizakia bera baino gauza interesgarriagorik, maitagarriagorik eta gogaikarriagorik, hauskorragorik. Donald Trump, esaterako, oso da interesantea, bai, baina sekula ez da izango gizaki bat bezain interesgarria. Artistek antz handia dute urre bila ibiltzen zirenekin. Artistek urrebiltzaile haien pareko, galbae moduko bat erabiltzen dute, agerian usteko errealitatean ezkutatzen zaizkigun argi-iriziak. Jokin! Topa! Batini ere muertan John Daniel, Mickey Loren eta ni Urrearen bila Kamioiaren atze kaldean eseita